Itzordu bat adibidez hemen horri zuri hontan, zita baten zain derrigorrezkoak diren hitzetan pentsatuz bakarrik, beste zertan ez, bakarrik hitzoietan pentsatuz. Jendea pilatzen ari da, zubietan bakarka edateko, binaka edatekoak diren likoreak. Gabonak dira laguntza eskatzen dute, trapuzko hartzek eskaparatetako sasietan harrapaturik. Zaldikarrerak lurpean, zaldikarrerak lurpean, Brown baby, xuxurlatzen ari zait Nina Simone Balmanian. Brown baby, xuxurlatzen ari zait Nina Simone Balmanian. Belaontzi batek naufragatuko du giza galeren galerian, baina guri zer. Ahoko lurruna bizarreko lanpernak kare hauetan ibiltze hutsa zoriontsu izatearen pareko dela gogorarazi nahian. Zaldikarrerak lurpean, zaldikarrerak lurpean, Brown baby, xuxurlatzen ari zait Nina Simone Balmanian. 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 Brown baby, xuxurlatzen ari zait Nina Simone